Aurrekontu negoziaketan babesik lortu ez ondoren Eusko Jaurlaritzak egonkortasuna du xede eta horrela gainontzeko talde parlamentarioekin eta beste instituzioekin adostasuna bilatu nahi du hemendik aurrera martxan jarriko diren neurriek ahalik eta akordio maila handiena izan dezaten. Momentuak dituen zailtasunei batera hobeto aurre egingo zaiela uste du Urkulluk eta horrela gastuaren posibilitate plazaratu berriak erreaktibazio ekonomikora bideratu. Foru Aldundiak eta udalak aipatzen baditu ere, adostasunak talde parlamentarioen barnean erdietsi nahi ditu batez ere lehendakariak. Horrela, EH Bilduk murritzak ikusten ditu uztartze aukerak koalizioaren eta alderdi jeltzalearen planteamendu teorikoak erabat desberdinak baitira. Oskar Matute edo Pello Urizarrek adierazi bezalaxe. PSeren ustez, Urkulluk oraindik ere ez du ukatu murrizketen bidea eta Rodolfo Aresen hitzetan krisiari aurre egiteko neurrietan eraginkortasun gutxi behatzen dute sozialistek. Alderdi popularrak ostera Urkulluren planteamenduak déjà vu sentsazioa uzten du. Ez baitaukate ezer berririk eta Jaurlaritza sortu zenetik galdu den denbora mahai gaineratu du Iñaki Oyarzabalek. UPyD ez da horren zorrotza izan Jaurlaritzaren deiarekin eta proposamenak itxura ona duela adierazi du Gorka Maneiro alderdiko legebiltzarkide bakarrak. Denarekin, konkrezioan utxune nabarmenak direla ere azpimarratu du.